Herri guztiek erabakitzeko eskubidea duten printzipio demokratikoa oinarrizko eskubidea izateaz gain, errealitate bat da Europar Batasunean. Europako aliantza askean kide ditugun alderdi batzuek bultzaturik, Eskozian eta Katalunian abian dauden prozesu independentistak erakusten ari dira herrien Europa eraikitzea posible dela. Europa hori jada eraikitzen ari dela. Euskal Herrian, indarkeria bertan bera utzita, prozesu subiranistaren astapenetan gaude, eta ziur nago, zeuon guztion babesa eta bultzada jaso egingo dugula. Eusko Alkartasunak, beste alderdi subiranista batzuekin batera, autodeterminaziorako bide horria diseinaturik du dagoeneko. Bere etorkizuna askatasunean erabaki nahi duen euskal gizartearen agindua betetzen ari gara, eta Espainiar eta Frantziar estatuek maila demokratiko eskasa erakutsi eta prozesua oztopatu arren, porrot egingo dute Euskal Herriaren borondate askea geldiezina delako. Egun nabarmena da krisi ekonomiko sakona eta horrekin batera etzipena eta desoreka soziala. Testu inguru honetan, estaturik gabeko herriok baliabide ekonomiko eta politiko guztiak eduki behar ditugu ekonomia lehiakorrago, justuago eta solidariagoa bat egituratzeko. Herritarren beharrei benetan erantzugon dien ongizate estatua eraikitzeko. Horregatik, datorren Europako hauteskundeak aukera paregabea izango dira Europako aliantza askea osatzen dugun gizon emakumentzat. Herrien Europaren lana indartzeko unea iritsi da, autodeterminazioaren belaunaldia garelako. Gora Euskadi, askatuta.